Kaixo, ongi etorri Teknopolisen 25. denboraldira. Hondartzara etengabe iristen diren olatuak bezala, bueltan gara. Gaur poetiko gatoz, baina baita zientifiko ere. Ikusiko duzue, gaurko saioan olatuekin jolasean ibiliko gara. Zuek ere ibiliko zineten uda partean, baina galdetu aldiozue zuen buruari nola sortzen diren olatuak edo zerk agintzen duen haien forma. Dakigun batek esaten zuen bezala, itsasoak isurtzen dituen olatu guztiak berdinak ez direlako, ongi etorri Teknopolisera. Itsasertzean olatu bat bestearen atzetik puskatzen ikustea hipnotikoa da. Lasaigarriak batzuetan, beldurgarriak itsasoaren haserrealdietan, naturaren espektakulu liluragarria dira olatuak. Haien bizitzaren azken metroetan ikusi ohi ditugu, lehorrera hurbildu eta puskatzen direnean. Atzetik ordea, ibilbide luzea egin dute. Jaio oso urrun jaiotzen baitira. Itsaso zabaletik itsasertzerako zeharkaldian ez daude bakarrik. Elementu ugarik erabakitzen dute haien dinamika. Olatuei buruz gehiago jakiteko Onintze Salazar, fisikari eta euskalmeteko meteorologoarekin hitzordu egin dugu Mutrikuko portuan. Eduardo Sánchez, txutxi arrantzale ohiaren txalupan igo gara. Euskal kostaldean olatuei buruzko informazioa jasotzen duten hainbat buia dago. Horietako bat ikustera goaz. Abenturara, Onintze. Bai. Olaturik gabeko, olatuei buruzko erreportaje bat grabatzera. Bueno, baina itsasoa ikusten da, polita dago. Ez dago bat ere olaturik, Onintze Salazar, gaur atmosfera, ozeanoa, bien arteko harremanaz hitz egitera etorri zara, ekarri zaitugu. Hasteko, eguzki berotan gaude, olatuak eguzkitik datozela esatea ezagir esageratua den. Ez, azken finean nolabait iturria hor egongo litzateke, ez? Eguzkiak ematen diguna energia da eta energia horrek gero bidea eginez iristen da olatuak izatera, ez? Zergatik, bueno, eguzkiak planetako toki ezberdinak modu ezberdinean berotzen ditu, badakigu poloetan giroa hotzagoa dala, temperatura hotzagoa gutxiago berotzen du hor, eta ekuatorrealdean gehiago eta ardatza gainera okerra dago. Hori da. Beraz, temperatura diferentzia horrek nolabait esateko presio diferentzia bat sortzen du. Eta orduan presio diferentzia bat dagoenean oreka bilatu behar du nolabait atmosferak eta horrexegatik presio altuetatik presio baxuetara airea mugitu egiten da, haizea sortzen da, eta zeintzu dira gainera haizearen eragile nagusiak, borraskak, ez? Beraz, borrasken inguruan haizea dabil, haizea handia dabil, eta gero energia hori, haizeak azkenean energia duelako, itsasora ere pasatzen da. Eta zein modutan, bueno, alde batetik olatuak sortzen. Presioa eta frikzioa dira haizearen energia uretara igarotzearen errudunak. Haizeak itsasoaren gainazala igurzten eta bultzatzen du, ur molekulei mugimendu zirkularra eraginez. Elkarrekintza horrek denboran eta distantzian duen iraupenak ezarriko du olatuen tamaina. Fetx esaten zaio haizeak olatuak sortzen dituen eremuari. Borraska handiak, olatu handiak. Uinak izanik, haien ezaugarri berak dituzte. Adibidez, periodo handiak, hau da, bi gandorren arteko denbora luzea izateak, esan nahi du urrutitik datorrela olatua eta energia kontzentratuz joan dela bidean. Euskal kostaldera iristen diren olaturik handienek Atlantikoan dute jatorria, Irlanda parean ia. Bai, milaka kilometro bidaiatzeko gai dira olatuak, energiarik ia galdu gabe.
mugitzen den energia dela, olatu bat. Bai, pentsa dezakegu soka bat hartzen baldin badugu zuk mutur batetik heldu, nik beste batetik heldu, eta mugitzen, astindu egiten baldin badugu, soka ez da mugitzen, baina uina ikusiko genuke. Ba, nolabait olatu hori izango litzateke, ez uina, beraz, ura toki bakoitzean nolabait gora eta bera egiten du, ez da aurrera mugitzen, soilik mugitzen da apurtu ostean, hondartzara iristen direnean. Ona iristen diren Kantauri itsasora eta kostaldera iristen diren olatuak nondik datoz? Begira, olatuak sortzeko esan dugu haizea behar dela, baina haizea izan daiteke oso urrutian dabilen haizeak sortzen dituela uin horiek, olatu horiek eta olatuak guregana iristen direla, baina gure kostaldean ere haizea badabil, eta hor ere sortzen dira olatuak. Azken finean, gugana iristen den olatuak guzti horien batura da. Urrutitik datozen olatu horiek, ondoko itsasoa deitzen zaio horri. Hasiera batean, nolabait iturria, haize iturria dagoen leku horretan, olatuak oso irregularrak dira, oso ezberdinak bat eta bestea, baina gero hasten direnean edatzen, eta hau da, kostaldera iristen, bidean ordenatu bezala egiten dira. Olatu handienak nolabait azkarrago doaz, txikiak harrapatzen dituzte, eta azkenean etortzen dira iristen dara gugana nahiko ordenatuta, olatu luzeak ikusten ditugu ordenatuta, eta hori da ondoko itsasoa. Baina gurean haizea indartsua da bilenean, pentsa ego haizea edo orduan sortzen diren olatuak irregularrak dira, itsaso nahasia ikusten dugu askotan, beraz, eta horri deitzen zaio haize itsasoa. Bi olatu nolabait mota ezberdinak ditugu, baina azkenean iristen dana gugana hoien batura da. Ederki ba. Bueno, geldi gaude, ezta, Txutxi? Bueno, buian non dago? Hor dago. Pasi, zer modu? Bai, moter, gure etxetxo kutxunea. Itxasoari begira, olatuei begira, ezta? Lan ala iteju. Nik gauzatxo bat aitortuko dizut, ni lehorrekoa naiz. Niretzat olatu guztiak berdinak dira. Ez jo. Ez jo, asko gustatu zait. Ez diala eta ez daude bi berdinak. Azkenean, hain aldakorra da medio hau non baditugu elementu finko batzuk, batez ere haitzetako urautxitan hitz egiten egianen. Hori da, zer egiten du olatu bat berezi edo olatu on bat, ezakit perfektua esatea asko esatea den, baina ze osagai, ze faktore behar dira. Aintzat euki beharko genuke, ze tipo unduaz aigean hitz egiten, alegia bapaten arrotu berdun olatuak ala ez, porque horrek esango digu, variable aldatzen aldakor hoiek izan beharko dutela modu jakin batekoak olatua oparoa izan dadin. Ondoa beraz, olatuei zuzenean eragiten dien elementu finkoa da. Itsasondo motaren arabera, uinen dinamika desberdina da. Hori dela eta estropadetan esaterako batimetriak erabiltzen dituzte ibilbidearen puntu bakoitzean izango den sakonera ezagutzeko. Informazio horren bidez, nolako olatuak sortuko diren eta kale bakoitzari nola eragingo dioten jakin dezakete. Noski, beste faktore aldakor batzuek lehiaketaren unean izango dituzten ezaugarriak kontuan hartuta. Hala nola, marea, haizea edo korronteak. Munduko zenbait tokitan itsaspean erliebe bereziak daude. Olatu erraldoiak sortzeko potentzial handikoak. Nazaren adibidez, Europako kostaldeko itsasarroilarik sakonena dago, eta fenomeno berezi bat eragiten du. Fenomeno piramidala deritzo, eta horren ondorioz, 20 metro baino gehiagoko olatuak sortzen dira. Hasi muniainentzat toki berezia da Nazare, bertan saio gogoangarriak egin ditu. Dira olatu berezi asko, ez da? Batzuk izen propioa dutenak, ez da? Zu azken aldean esplorazio lanetan zabiltza, ez da? Olatu berezien bila, non zabiltza? Galiziako kostalde aukeratu izan dut, ze demagun ekaitz edo itsasaldien portua dela, ze penintxula guztian lehendabiziko eremua talk egiten dutena, handik antzartze zaigu.
txarra eta ona ere bai noski. Eta esplotazioak eman du fruturik edo? Sekulako frutua eman du, eta oain baditut 30 olatutik gora registratuak. Bereziak. Askotarikuak oso bereziak, eta bueno, hortantxe ibili naiz, variable horiek hauskortasun hori, nolabait ere garantiak sortu nahien, ezagutzak ditudanean, baldintza optimoekiko urautsi bakoitzean, ja badut segurtasun eta konbikzio hori esateko atzerritar bati. Hori da, putzua ona. gurutzatu, itxasaldi hori, erronka hori baztertu eta torri honaz gozatuko ekena, ez tek segula aztuko. Izenik jartzen dizkezu? Olatu berezi horiei? Jartzen diegu. Olatuik esanguratxuna eta oain alojamentua edo kanpamento basea degun etxeazpiko olatua heli deitzen diogu. Ekarri ditudan zurlari esanguratxunetako irikoak esate zuten Europako teaupoa deitzen zioten. Alegia, olaturik bortitzenetakoa seinalatua izan dana, hemen kostaldean gurean iskinean badegula olako replikatxo bat. Beaketa horretan, seguruenik zientziak bere lekua izango du, ezta? Erdi zientzialariak ere bazaretelako surflariak. Bai, kurioso da, porque gaur egun badakazu gaurko teknologian oinarritzea miaketa horiek egiteko. Triometriak gure kostalde osoa ez dago mapeatua, baina bai badaudela hainbat eremu. Eremu hoitan batiometria horiek egin ditunekin topatuko baginake, asti teknaliako modeloetan aplika gintezke. Ondoaren mapak dira batiometria. Ondoaren mapak hori da, itxasaldi batek ikusteko ze eragin eukilezaken fondo hortan. Hori da realidade bat nigandik oso urrun da ona, nik modu oso tradizional batea egin begira, duela 12 urte hasi nintzen, miaketak mapakin hasi nituen, orduan, bertan ere apunte egiten joten nintzen, eta bar. Gauza bata da, olatua ikusi izana, eta beste oso diferentea. Berriz ere gertatuko den. Hori da, eta ezagutzea zeintzu dian, variable horiek etekinik handina edo potentzial handina eskainiko dizutenak. Eta heli urtero etortzen da. Heli urtero ematen da, urtean behin baino gehiotan, eta hori du, xarma hori du, ezta? Iritsi gara Buiara. Bueno, ikusi duzu ez da, 20 zenbat metro zen Euskal Kostaldean neurtutako handiena? Izan zen Matxitzakoko Buian, hau da, itxaso zabalean ezain gertu, baina izan zen maksimoa iritsi zen 20 metrotik pasatzera. Pentsa, gora begiratu eta 20 metroko olatua. Zer behar du 20 metroko olatu bat sortzeko? Horrek energia ikaragarri beharko du, ez da, esan dugu bidean energia baturak, eraldaketa egoten dela olatuan, baina 20 metroko bat sortzeko. Bakizu zen izan zen, 2009an Klaus izenez ezagutu genuen ziklogenezi leherkor. Kasu horretan horrek sortu zituen halako olatuak. Altuera adierazgarria 14 metro izatera iritsi zen, 14 metrokoa, baina maksimoa 20tik gora. ko urtarrilean Klaus zikloiak 229 km/orduko haize boladak ekarri zituen Euskal Kostaldera, olatu ikaragarriak eraginez. Altuenak 20 metroak gainditu zituen. Baina hori altuera handiena izan zen, ez altuera adierazgarria. Izan ere, kostaldean izango diren olatuen iragarpena egiterakoan, meteorologoek olatuen altuera adierazgarria erabiltzen dute, hau da, olatuen batez besteko neurri bat. Azkenan da kalkulo matematiko bat, eta da olatu altuenen herena hartu eta hoiekin bataz besteko bat egin. 7 olatutik bat edo,
altuera adierazgarri baino altuagoa. Baina, eta hor dago gakoa, olaturik altuenak izan daitezke adierazgarriaren bikoitza. Bikoitza, olatu guztiak berdinak ez direlako, ez? Esaten zuen irrati esataria. Bueno, buia ere berriz ere atzean uzen ari gara, zer neurtzen du buia horrek? Bueno, buia honek egiten duena da... Honeko goikoak ez, honek ezakizen batekoak. Bai, etengabeari da olatuak neurtzen. Olatu guztiak neurtzen ditu, eta beraz hartzen du olatuen altuera, olatuaren periodoa, olatuaren norabidea, eta gero, baita ere uraren temperatura neurtzen du. Posible da aurre ikustea, eta zeri begiratzen diozue, nolako olatuak iritsiko zaizkigun jakiteko? Hasieran esan dugu haizea behar dugula olatua sortzeko, beraz garrantzitsuena da eredu meteorologiko horietan nolabait haizearen iragarpena ahalik eta zehatzena izatea. Hor beti daude, ez dira perfektuak modeloak, beraz beharko dugun haize hori ez da izango perfektua gero olatuen iragarpena egin ahal izateko. Probabilitatea sartzen da. Hori da. Tsunamiak ez dira zuen terrenoan sartzen, ez da? Olatuak izan da ere. Kasu horretan iturria ez da haizea. Kasu horretan lurrikara bat da iturria eta beraz, gure eredu ozeanometeorologikoetan ez litzateke hori sartuko. Bueno, lehorrera? Lehorrera. Bueno, Txutxi, lehorrera. Vale, hala. Euskal kostaldea itsasoari begira bizi da, batez ere, enbata arriskua iragartzen dutenean. Irudi ikusgarriak izaten dira. Ahaztik ere argazkiak ateratzen ditu Kosta sistemaren bidez, baina bestelako helburu batekin. Argazki horien bidez, olatuen tamaina eta indarra neurtzen dituzte, eragin ditzaketen kalteei aurre hartzeko. Asier, jendeak argazkiak ateratzen dizkie olatuei, argazki ederrak, ez da? Zuek ere irudiak, olatuen irudiak eskuratzen dituzue, horratzeko antena horrekin, baina ez helburu estetikoekin, ez da? Ez, guk beste helburu batekin ateratzen dugu argazkiak. Daukagu Kosta System izeneko teknologia bat, astin. Deitzen diogu Kosta System, argazkiak ateratzeari, estazioen kudeaketari, Gipuzkoan eta Bizkaian ditugun estazio guztien kudeaketari, eta argazki horietatik ateratzeko gai garen informazio hori. Ikusten duzuna da, kostaldean nola aldatzen duten olatuk, ez da? Modu errazean esan da, ez da? Bai. Nola erauzten duzue informazio hori? Behitu, hemen adibidez estazio hau da, estazio ozeano-meteorologiko bat, eta hor Mastillan goikaldean daude sentsore meteorologiko gehiago, eta gure lana hemen da gehien bat, olatuen talkak irudikatzea, irudietatik informazio kualitatibo eta kuantitatiboa atera izateko, rebaseak nola pasatzen duen olatuak, ez? Ikusten ditugunean argazki horiek, ala, ze polita. Bai, ez da? Zuek beste gauza bat ikusten duzu. Gu beste gauza batzuk ikusten ditugu. Ikus dezagun, ordenagailu horretarako ekarri duzu begi horiek eta beste begi guztiek zer ikusteko gai diren, ez da? Hemen adibidez daukagu hor, 3. kamera deitzen dioguna guk, eta da argazki normal bat, kamera hor ikusten duena, instantaneo horietako bat, eta guk pixel barra bat, hemen gorriz markatuta dagoena, goitikan bera, P bat izenarekin, pixel marra margotzen dugu, eta hurrengo irudian dago pixel marra hori behin eta berriz jarrita maiztasun handian. Orduan ikusten da, hor goiko txuri horiek dira olatuen talkak goraka, eta hemen behan ikusten duguna da nola pasatzen duten olatuek beste aldera, moia barroran. Saiatzen ega detektatzen olatu altuera eta periodoak balidatzeko hemen ondoan dagoen boiarekin. Boiak egiten duela baieztatzeko. Hori da. Argazki gehiago? Hemen portuko babeseko karratu handi hauek, azukarillo, jendeak ezagutzen duten bezala. Hori mugitu egiten dira, da hori ikusteko. Hau guztia zertarako? Koste ekonomikoak denborale handia gatozenean, beti 2014an adibidez bate honten oso handia, kostu ekonomikoak miliona batzuk izan zian. Alegia, urrutitik datozen edo datorren olatu horrek nolako eragina izango duen gure kostaldean, ez da? Aurre hartzea. Hori da, inpaktu hori nolakoa izango den kuantifikatzea eta saiatzea aurrea, pausu bat lehenago iristeago. Prebentzio. Hori da. Eskerrik asko, Asier.
Sei aurretik. Nik haundia, honekin nahiko lan baiteta. Hori da, goitxe, kila hor zartu eta kitxe hor. Horitek. Olatu bereziak direla esan dugu. Olatu bakoitzak bere ohol edo taula eskatzen du. Hori da. Bereziki. Ekarrizkizuten bi eredu hauek, alako txadia olatu handitako tablak biak bereziki. handietarako. Desberdinak dira ba. Guztiz desberdinak. Handia Bata izango eta- litzake, arraunean hartu alizateko eta bestea atoi surfa egiteko. Towineko disiplina eta zaiko Motorrean joaten zaretenean. pendulo lanak eginaz, jaurtik itzen dunean zurlarira olatura. Benetan aukerak izateko olatu erraldoi bat hartzeko, korrik hasi berko nitzak. Eta velozitate puntu altu horiek hartu alizateko, berditut, taula handi bat, litro askokin, ba hori kutxila mogua, fletxa mogua duna, ba marruskadura gutxi eukidezan, ni flotabilidade nahikokin urazaletik jarduteko, ba handalaletxe... Abiadura berean jarri eta trenaren gainean jartzeko. Bai, ara eta guztiz, bota berko zu amildegian bera, balkoi batetik nola tablakin gerturatzia bezala litzake. Tamaina desberdina, pixua adibidez, Kuriosoa da, porque hau ez da... hau adintxegoa da. Bai, hau ibilikoa 5 eta 6 kilo bitarten. Dazkal taulak 8, 9 eta 11 kilokoak baita ere. Zeatikan pixu hori, abaila ikiarrian jungo gehalako olatutan, eta taulak pixu hori eukitzean, ba urazalean topatu ditzazkedan, irregularidadeanak apurtuko ditulako taula beak. Pixu nahiko daka. Pixuak. Eta hartara, nire hankak ez dute suspensio hainbeste lan egingo. Eta handi honek, Handi honek berriz, bere pixua du, batez ere oinarrituta, dituen kapak gogortasun hori emateko, ez da ez, lehendabiziko olatuan 2 piezetan apurtzeko. Eta pixuakin nahi gehala, behitu ze detalle kuriosua. Oain arte aplikatu izan dira teoria horiek non pixu gehiago olatua erraldoiak hartzeko eta batez ere urazala edo baldintza desegonkorrak o deserosoak dianean, ados. Hori aplikatu nun lehendabiziko aldiz baita ere arrauneko taula luzeetan. Karo, abaila horiek hartu alizateko taula oso luzea deu. Leheno esan dizuten balkoi edo amildegi hortara gerturatzen zarenean. ze gertatzen da. Zurlaria hemen da hola altura hontan, eta muturra, taularen mutur guztia agerian gehatzen da. Aizeike honezarren olako ormazar batek sortzen duen mugimendua, mendito ontorretan bezala, kornisa hortan sortzen dian, aizeak nei airatu eta kanporatu egingo naute. Kontxo. Orduan, hori ekiditu aldizateko, eginun gia bat, kortinako gia bat jarri nion, belarrako urautxia lehendabiziko aldiz hartu aldizateko. Kortinako gia hortan, landu nituen berunezko plaka batzuk, moldeatu nituen, eta nik giltza bat nekan, pixuak baskulatu aldizateko. Beraz, puntan pixuak gehitu zenion, gaineratu zenion. Pixuak gehitu nion, eta orduan airaketa txikiagoa izan zen, eta lehendabiziko aldiz gesteko aukera izan hon. Bizikletak neurrira egiten diren bezala, erabiltzailearen neurrira, taulak ere egiten dira surflariaren neurrira? Azkenean surfeko arlo desberdinak dira, disiplina desberdinak. Eta logiko den bezala, txirrindulari bat belodromora juten danen, material eta bizikleta jakin bat eman gau. Mendira dijoana beste tipo bat, saltoak egiten dituna beste tipo bat. Eta hauek zure taulak dira, Hauen nire taulak zergatik dira bereziak. Ikuste zaio, doble ertza dula nola baite. Honek bi helburu ditu. Azkenean ertzabek luzetaka egiten diotena da gogortasun bat eman taulari apurtzeko arrisku hori ekidite aldeara beira. Eta aldiz, aragia ematen diegu, ze nahi dugu veloziade abaila altu horiek harrapatu, eta hortarako flotabilidade litro asko bota behar ditut, baina ez dut ber ertz bat oso loria. Ze ertz hori gero abaila altuetan, batean ondoratu nahi dut, norabide aldaketak sortu alizateko. Eta redukzionek, errazten du ondoratze hori. Zure ideia izan zen hau. Hau nere prototipo. Funtziona.
perfektuarekin egiten dute amets surflariek, eta horixe sortzeko teknologia garatu du euskal enpresa batek. Wave Garden mundu osoan ari da horrelako instalazioak eraikitzen, olatuak noiz nahi eta nahi erara izateko modua proposa. Olatu artifizialak modu kontrolatuan sortzearen helburua surfa zarago doa ordea. Estatu Batuetako armadarena da laborategi erraldoi hau. 55 milioi litro ur dauzka putzu honek eta bertan sortzen dituzten olatuetan probatzen dituzte itsasontzi diseinu berriak eta gauza gehiago ere bai. Hemen herbeeretan berriz olatuen beste ondorio bat ikertzen dute. Zamaontzietatik konteinerrak ez erortzeko edo gutxiago erortzeko modua da bilatzen dutena. Izan ere, diru asko galtzen da urtean itsasora eroritako kontainerretan. Eta beste hau Oregongo Unibertsitatearen laborategi bat da. Ikerketa ugari egiten dituzte olatuen inguruan. Kasu honetan, tsunamiak ari dira simulatzen eskala txikian. Benetako tsunami erraldoi bat noiz gertatuko den ezin da aurreikusi, horregatik garrantzitsua da datorrenerako prest egotea. Jakin badakiguna da, gizakia planetaren klima desorekatzen ari dela, eta horrek olatuei ere eragiten die. Hitz egin dezagun honentze aldaketa klimatikoari buruz. Nola eragingo dio, uda honetan ikaragarri bizi izan dugun aldaketa larrialdi horrek gure olatuei? Aldaketa klimatikoan egiten diren, aldaketa klimatikoa kontuan hartu egiten diren proiekzioetan ikusten dena da, muturreko egoerak areagotu egingo direla eta orokorrean maiztasuna ere handitu egingo dela, adibidez, bero boladak eta beraz, itsas denboraleen kasuan, ematen du behintzat areagotu daitezkela, baina ez dakit ze punturaino maiztasuna ere handituko da. Izan ere, duela gutxi atera da, informe berri bat esanez, Azoretako antizikloia indartzen ari dela, gero eta denbora luzeago egoten dela gure inguruan, batez ere negu partean, eta horrez ere egiten du nolabait eragotzi borraskak guregana hurbiltzea. Hasieran aipatu ditugun borraska horiek, ez da mundu mailako oreka horren hori azalduko luketena. Beraz, kontuan hartuta, antizikloia gure artean luzeago egongo dela, denbora gehiago egongo dela, pentsatu daiteke maiztasuna ez dela handituko, baina hurbiltzen diren borraska horiek edo itsas denborale horiek muturrekoak izan daitezkela eta akaso areagotu daitezkela. Azkenan gu gara, ezta? Sistema hori guztia desorekatzen ari garenak, ez? Oreka apurtzen, orain arteko oreka apurtzen. Hori argi dago, oreka apurtzen ari gara eta kontuan hartu behar da zenbat denboran ari garen hori apurtzen, ez? Izan ere klima aldatu egiten da, baina milioika urteak behar ditu nolabait aldaketa horiek egiteko eta gu oso urte gutxitan ari gara aldaketa handiak egiten gure planetan, atmosferan, ozeanoetan, eta erantzunak hortze ditugu, ez? Eta ematen du behintzat honek behintzat okerrera egingo duela. Olatuak ere aldatzen ari garela esan daiteke? Esan daiteke, nik uste du baietz, olatuak hori izten direnean handiagoak izan daitezkela, eta gero kontuan hartu behar da, horre kostako kalteak ere jasateko aukera handiagoa izango dela, balde batetik ere itsasoaren maila igotzen ari dalako, eta gurean kalte handienak sortzen dituzten itsas denboraleak dira, bain zuzen ere marea biziekin batera etortzen direnak, eta itsasoaren maila igotzen jarraituko duenez, pentsatzekoa da olatuak iristen direnean kalte gehiago egingo dutela. Eskerrik asko, honintze. Eskerrak zuei.